Zorionak zure lehenengo garaipena aficionatu mailan, Laudion haze malda puska, haze lasterketa zaila, neutralizatuarekin eta barrekoekin, nola jundaguna? Oso ongi, lehenengo partien, fanga hogei horrela, eta jonda erorketa bat, eta lasterketa paratu dute, ordu bat horrela, eta gero bi buelta kendu dituzte. Eta hiru buelta eman ditugu eta joan da eskapada bat, minutu bat hartu dute, eta atzetik arrankatu dut, naiz bakarrik eta bakarrik aiatu nahi eskapadara. Eta errespaldizako errepetxoan sufritu dut, baina gero azkeneko portoan baino leheno joan gara lau, eta portoan goran harrapatu digute, baina gero bera hemen aietzen jodiora atakatu dut, naiz bakarrik eta hemen azkeneko errepetxoan joatu niz. Zer pentsatzen duzu aficionatutako lehenengo garaipena hartuta? Iaz udan oso nibili zinen, baina aficionatuak beste maila bada. Oso garra izan da hilabete hauek, eta orain sentsazio onak ditut, eta oso pozik lehenengo garaipena lortu dut. Zorionak. Eskerrik asko.